euren abileziak erakutsi dizkigute, eta beste enbeste egingo dugute, ondorengo lauek egin zuzen dere, hauek arin-arina dantzatuko dute. Beraz, txalo bero bat, Beñat Monfort eta Naiara Larrañaga Amasa eta Zizurgo bikotearen zat, Azpeitiago Amets Amubieta eta Maialen Aldalurren zat, Oiartzungo Xabi Leonet eta Izarra Etxeberriaren zat, eta Azpeitia Pasaiako Jon Ibarguren eta Idoia Besadaren zat. Ongi etorriak!